ez da bakarri gauza bezkatzea, hau zabatuk eskartu dituzue, hori galdera bat dugu ditu, zein gertu behar dut eskartu duzuen guztia, gero hori gutzateko. Baina ez duzue bakarri gauza bezkatu, baita ba, kompromisoak hartu dituzue, zuek ere lan egiteko eta gauza egiteko ingurumenea den alde. Beraz, hori garrantzitsua da eskartzea, baina diberean, ba, guk geu gauza egitea eta gauza eskintzea ba, hori hobetzeko. Baina ondu lertzeko esan duzuen gauza gauzaren bat, galderaren bat egin behar duzue. Ingurumena aipatu duzue. Eta ni bakit, ba, bauka zuera hor asignatura bat, ba, ingurumena gula izena, edo inguru zuek, inguru esaten duzue. Nien ere garaian, astelera zikazten duen eta bagenetan zientziaz naturales esaten genuen natu. Zuek esaten duzue inguru. Baina nik uste dut garrantzitsua dela, jakitea, ez bakarrik zer den ingurumena, baizik eta hemen zailan ze ingurumena daukagu. Ze proposamen asko egin duzue, ba, gure ingurumena babesteko, baina zuen iritsi zein da, hemen herrian daukagun ingurumena, hau da, zer da mantendu eta babestu behar duguna. Zer daukagu herrian, benetan gure babesa behar duguna edo zaindu behar duguna. Hau da, zein da gure ingurumena hemen gure herrian. Adibideren bat, niko duzue, eta
ba, egurrezko gauzak beste alde batetik, hori zaitatu eta tratatu egiten da era egoki batean, hori da garbigunea. Zabortegia, Soiano daukagu, ba, hori da beste kontu bat. Hau da, guk, gure etxeko gauzak, gure etxeko zaborrak ez ditugu gara eramaten. Hor eramaten dira, ba, zabor industrialak, lantegi oso handiak sortzen dituztenak, edo lanak egiten direnean, eta lurrak, eta mugitu behar direnean, ba, eraikuntza bat bota behar danean, ba, hor ondatu nioi guztiak eramaten dira zabortegira. Prinzipioz, horako zabortegiak existitu behar dira, nonbait, ze horako gauzak bildu behar dira. Eta prinzipioz, ba, Eusko Jaurlaritzak kontrolatzen du hor botatzen diren gauzak, kontrolatuta daudela, eta gauza kutsakorrak ez daudela, eta badago kontrol bat hori kontuan hartzeko. Zabortegia, gure herrian, dagoenez, ba, gure ardura, hau da, udalaren ardura da, hori ere kontrolatzea, eta horretan ari gara, hau da, kontrolatzen dugu, ba, ze nolako gauzak eramaten diren ara, kontrolatzen dugu hor intentatu egiten dien gauzak, ze nolako, hitz tekniko bat, bizibiadoak dira, hor ura, euria egiten dunean edo, urak eramaten dituen ondakina, hor dagoena sortzen dituen ondakina, hori ere kontrolatu behar da, zazkin finean, hori herri katara behar zutaten da, eta ibaira ere bat da. Oso bakantzitsua da, kontrolatzea ez bakarrik hor biltegiratuta daudena, baizik eta hortik sortzen diren gauzak, urak eramaten dituen gauzak, ea kutsatuta daudena da ez. Hori guztian kontrolatu egiten da, baina gu, daite bilatzen dugu kontrolatik egiten dira da. Eta lan hori beti egin behar dugu. Eta dana bada, baita esatea, zabortegi baten bizitza nola bain mugatua dago, eta urte batzuetan itxi egingo da zabortegi hori, eta amaitutxatu egingo da aktibitate hori. Ez dakit honekin erantzun dudan zure galdera, baina funtzio da bera hori zen. Beste galderaren bat edo. Esterik ez badago zure, esterik asko esatea, eta nahi duzuen guztiako,